Zure ustez, Eider, ze eragina izan dute sare sozialek telebistarengan? Bueno, nik uste dute sare sozialei esker nolabait telebista are gehiago hurbildu dela bere ikuslengana, ezta? Ate bat ireki dietela ikusleei, gustoko dituzten saioekin, aurkezleekin, komunikatzeko, euren iritziak emateko, galderak egiteko, alderdi horretatik uste dute telebista aberastu egin duela, ez? Gertutasun bat eman diolako. Eta era berean, izan daiteke baita ere, telebistari gaiak proposatzeko, erreportajeak eginarazteko, baita ere informazioa helarazteko eta lan egiteko beste modu bat edo helaraztea. Eta sare sozialen bidez, zu pentsatzen duzu zeo zer ikasi dezakegu gure ikusleagoaren busuei buruz, jakin gurei buruz? Nik uste dut baietz. Azkenean jendeari parte hartzea gustatzen zaio, iritzia ematea gustatzen zaio, eta gero eta gehiago parte hartzen dute. Orduan, programa batek ikusita bere komunitatea ze jendek osatzen duen, azken finean komunitate horiek publikoak dira. Jakin dezakegu emakume edo gizon gehiago ditugun, ze adintarte duten, ze gauza gustatzen zaizkien, bai ematen digula, sare sozialek bai ematen digutela informazioa gure behintzat sareetan dabiltzan zale horiek nolakoak diren. Eta horrekin baita ere agian gure programak findu ditzazkegu eta bideratu ditzazkegu publiko zuzen horretara, ezta? Agian erronka dago momentu honetan nola kudeatu informazioa guzti hori, ezta? Bai, askotan informazio pilo bat da, heltzen da, hor gero mekanismoak zehaztu behar dira, informazio hori nola bildu, nola sailkatu, ze informazio guztia ere ez da baliagarria. Hor, egongo da informazio baliagarria, eta gero egongo dira beste gauza batzuk, ez direnak horren baliagarriak. Hori sailkatzen, hori mailakatzen eta gero hori programatara helarazten, eta horrek benetan eragina izan dezan eta programak bere ibilbidea aldatu dezan, hor zubilan asko dago oraindik egiteko.